Puntu honetan hasten dugu Gorka Madrazorekin geure elkarrizketa Karrika antzerki taldeko kidearekin, izan ere berriz esan beharko genuke entzulek hau entzuten dutenerako gaurkorako zenutela emanaldi bat, baina azkenian bertan bera gelditu da. Bai, azkenian bertan bera gelditu behar izan da, arazo pertsonalen gaitik, egungo egoera dana gaitik, eta beste behin, ezin gara holtzara igo gaurko egunez, azkenean, hori, egungo osasun egoera direla eta, kide batek ezin du holtzara igo, eta horren ondorioz, bertan bera. Baina, igoko gara, mendik piniko dugu berriro beste fetxaren bat, eta ia posible dekagon egitea. Hala eta guztiz be, Karrikan lan honek sufritu ditu eta pairatu ditu hainbat atzerapen bertan bera ustekuak. Bai, holan hasi izan. Osea, sortzen geundela ipini genuen fetxa, eta fetxa gerturatzen zijoan enean, martxoan pandemian sartu ginen, edo sartu zen, eta horre baparau zandana, eta horre lehenengo bertan beratzea, Gero, lasai, hau dena arraz jungo da, eta azaroan egingo dugu berriro. Eta azaroan berriz ere, ezin izan genuen holtzara igo, ze kasu horretan uste dut, okerrezpan hau, soilik profesionalak altzuten bai esenatokia erabili, edo eta holtzara igo, eta emanaldiak eman. Eta guztela, taldea mata horrega garenez, ez genuen aukerarik. Orduan martxora atzeratu genuen, eta orduntxe porfin benguaitik Topaklaunaren lehenengo Topaklauneko aste horretan estrenatu genuen Topaklauneko azken egunen okrespana, apirilaren batean edo. Zeuentzat imaginatzen dut, posgarri izango zala behingoz dagoeneko. Bai, itzela izan. Gainera hori bibolo egin genituen egun berdinean, eta energiaz beteta, eta oso gogotzu, eta oso pozik. Eta gero gutxinaka, bajun gara, uda zieran egin genuen elorrion, okerrezpana, uda ziera zela. Eta gero, orain joan behar ginen, oin dela bi aste dulantzira, alegria dulantzira, horre gauza bera gertatu zitzaigun, eta bertan bera utzi behar izan genuen, eta gaurkoan ere, antzerako, Orduan pizka gafautegaz. Ez dakit batek begizkoa bota diogun edo zerbait, baina horre honek badauka zerbait atzean. Hala eta guztiz be, zeuek denbora bat dara mazue dagoeneko imaginatzen dut normaltasunez lanean egiten, Hori da, bai. Aste azkenero batzen gara, eta horbiltzen gara, ensaiatu, jolastu eta gauza berriak sortzen. Bai. Esan dugu, zoritzarrez ezin izango dugula antzez lana ikusi, baina bada espada konta iguzu, gutxi gora bera Karrikan zen moduzko obra da. Betu, Karrikan sortu zen improvisazioetatik. Antzerki saioetan Patrirekin batera landu izan duguna da, batez ere, bakoitzak barrean dituen gatazka edo bizi izandako egoera divertigarri edo gogorretatik horietatik tiratuz, holtza gainean jarri eta improvisazioaren bitartez barrenak askatzen eta norberaren inguruan barra egiten edo norberaren burua redikulizatzen edo pizkat bufoitik ere, barrenak askatuz, norbera lotzaraziz eta publiko aurrean guzti hori plazaratuz, Eta oso esperimentu kainero izan da, atera direlako pilo bat gai, adibidez gizontasuna, futbola, maskulinitatea, bera dekon horrek, gero amatasuna, obrak hori pilo bat gai lantzen ditu personaje bakoitzarekin. Hori esan behar notzu, zelan egituratzen da hori gai guzti hauek obra berdinean lantzeko? Pertsonai ezberdinak kale batean bilduta. Basikamente hortan, eta elkarrekintzan edo hartu oman horietan sortu daitezken egoera horietan. Egoera horietatik tiratuz, pizkatxe bat, zertzela da batzuk ematen izan dio bakoitzak norberetik pertsonai bakoitzari. Orduan, eta hor sortu da, divertigarri
eta grazioso hau, ez? Aktoreen obra bat. Bai, Patrirekin gidatuta urten da, gure, barrenetik ateratako gauza berezi eta raro bat. Esaten zenidan hasi aurretik, Patriziaren txat ere, Patrizia Urrutia zuzendari be, zeuekin egindako edo zuzendutako lehengo obra da. Urte batzuk pasau direz, baina izan dugun pandemiarekin eta movida guztiarekin, ez doko zue denbora gehiagorik izan aurrera egiteko, ez? Hori da, bai, guztiz. 3 urte, izango dira, 2 urte terdi, Patrirekin hasi ginela, eta honekin darago, oin hori da, besan ginen, habia badaukagu hor, ez, labean dago prest, eta sortzen edo emanaldiak egiten goazen inean, gutxinaka zerbait berria sortzeko asmotan gabiz, eta oin ekiteko gogotsu, horretako gogotsu. Ze modu zara eta guztiz be, karrikanek gero eta gehiago antzestu hostian. Zan edote, handitzen junda, aldatzen junda... Oitzen edo aldatzen, bai, azkenien egoeretara oitzen zoiez, pertsona ezberdin badibez Patriekin beste modu batera igual lantzen gabiz antzerkia, beste ikuspegi bidatetik, eta jolasen bitartez eta improvisaziotik edo gai ezberdinak lantzetik nora heldu zeinken, ez? Azkenien antzerkia bai hori da, ez? Modu ezberdinak historia kontatzeko edo egoerak taularatzeko, eta azkenean norbairak bizitzen duen hori zelan kontatzen duzun ere beste modu bateko izan da. Eta norberaren egoera momentu honetakoa edo duela 5 urtekoa zein zen beste bat izan zen. Aipatu diguzu lehen zelan egon zan momentu bat, non konpainia profesionalek posibilitatea basuten, batzeko lan egiteko, emanaldiak emateko, amaterrak ez. Ez dakit zeuen txatori, pizkatxo bat... horra izan zen. Fase egoera hori ez, eta injustua azkenean bai, profesional, klaro, bai, ez horrego marzutela, eta holtzara igoteko aukera noski bai, eta baina zaten genuen, eta guzti gaitik ez, azkenean lan dinamikak, pertsonen kopurua berdinak direz. Bai, guztiz. Baina, horrela zegoen ezarrita, eta hemen, ez, gero gutxinaka hori, ziginenen saiatzen, eta, baina bai. Proiektu berri bati ekiteko, lehengo astapenetan zabizienian, zelan da prozesua, esan adote, norbaiten ideia batetik jaiotzen da, aman komunen jartzen ditzuzu agian taldeak dituen gaiak? Oraindik, hor bakoitzaren buruan hasi gara nondik bota nahi dugun, edo zer nahi dugun landu, edo ze historio, edo ze igual obra mitikoren bat hartu eta hori... Orduan orain gaur ez, altzeoan eta proposamen bilketa baten bila. Eta hortik abiatuko da, nora goazen. Azkenengo asteetan egon gara gehiago berriro berreskuratzen karrikan, obra, tablaratzeko ez, azkenean fresko dago bai, baina behar duzu ikutu batzuk. Eta orduan egunotan, astekoak gara ekiteko horri. Hori, bakoitzak, azkenengo Patriaren proposamena izan zen. Bueno, eta orain, urrengo egunotarako, hazi buelta batzuk ematen, zer nahi duzuen landu, eta norantza jo dezakegun. Eta hor bakoitzak, aber zer ekartzen dugun. Claro, hor beti egongo da imaginatzen dut, geure linean edo lerroan jarraitzen dugu, gauza apurtzak edo desberdin bat egiten dugu. Gaur egun galdetuko banizu karrikaren lerroa edo zein dan, zein motatako antzerki gintza lantzen dozuten, ze esango zen? Ez dakit erantzuten, oso zabaletan hitza izan da karrikak egindakoa. Duela 7 urtetakoa edo txotxarekin batera geundenean, asko egiten zen memoria historikoaren lanketa, drama eta fantasia, drama eta komedia nahaztutako obrak ere asko egiten ziren, historia realak baita, eta egun Patriekin komediatik, klaunetik bota dugu obra honetan, eta oraingo honetan sortuko dugun honetan, bastakin ondi joango garen. Igual, egia esan komediatik ere asko disfrutatu dugula
azken bolada honetan, eta askotan oso nekeza delako igual, ez? Dramatik jarraitzea, eta bueno, egia esan, ez dakit nondik botako dugun, izango dut igual hilabete batzuk barru, baina a ber, euskalo. Talde gaztia sarie, diote aktoren aldetik, pizkatxo... Gazte sentitzen gara, hori ja. Adin aldetik, ez dakit gaztenak, hau eta lautik gora koa garen, bai, danetik, baina, bai. Eta prestaketa bere ziren bat behar alda, esan adot. Norbaitek eukiko balau demaseko interesa, niri gustatuko litzaidake agian, karrikan egotia edo parte hartzia edo ideia batzuk botatzia claro. edo... Horretako, antzerkian parte hartzeko nik gogoa, implikazioa eta taldean parte hartzeko horretatik asko egin zeinkela. Gero ja, lotzak eta kentzeko beste, badago horre lanketa bat, baina gitzinaka lortu aldan zerbait da. Así que animatzeko da nik uste dut oholtza probatu behar den zerbait dela. Galdetzen dut zeren ez dakite karrika talde moduan, beti bere ateak gutxi gora bere irekitak dauzkan talde bat dan, edo, zeuek ere zeuen dinamikak eramateko, jakin behar dozu, zenbat garen, ezin gara hilero ibili pertsona berriekin, edo... Bai. Edo obra batekin hasten zarenean ez basaiagoa da sartzea hor. Bai, ateak irekita. Bai. Hola sartu ginen beste guztiok, así que... Zenbat urte dara matxaro zeuk adibidez? Nik daroaz, 7 esango nuke. 7. Bai, 7 urte. Eta karrikaren rekorrida da, ja, 40... Ez bota triple bat itzela. Hau igual mozak baina maderaz urte desente, bai. 20 piku, 40 izan dut ez, 20 piku. Zenbat antxezanetan egon zera? Desente, azkenen gaur... Ni hasi nintzen... Ez que ez dakit esaten, desesperazioa, izarrak marrasten, karrikan... Zeia entzelan da, guti gara. Kutxunik? Txikiak edo handian. Desesperazioan itzel pasatu nuen. Eta gero izarrak marrasten derra izan zen. Hor justo txotxe eta usurekin batera antzesten genuelako. Eta oso espeziala izan zen historia hura. Bai. Hombre, egia da baita ere saia dala karrikari buruz berba egitea txotxeari batu gabe. Bai, claro. Orain, Patricia Gas lanian zabizie, oso lan modu desberdinak, direz? Desberdinak, bai. Zuzendari desberdinak. Bai. Eta biekin gozada itzela. Zoragarriak birak. Bai. Asko ikasten dozu bereekin batera eta txapo. Nahikua, astero behin batxiarekin, edo ahalko bazenute nahiko zenuketen agian. Hombre, aukera izan da, gehiagotan batza, baina asteazken arratzaldeak hor daukagu, ez? Asteazkeneko 3-4 ordu horiek alkartzeko eta antzerkiaz gozatzeko. Eta gero obraren emanaldia gerturatzen doainean hor intensibak ere badatoz, asteburu venga. Eta hor batzuta maiten dugu dago elkarrekin, bueno, gaur jai, ez da, ez gara ikusiko gehiago, ez? Eta trenazten arte. Bizkatzu bate hori zitu da. Durangon ez dugunez aukerarik edukiko, gutxienez aste honetan. Ikusteko bestelako emanaldirik nunbaiten baldeko zute itxartuta. Ez, gure telefonoa zabal-zabali dau, nahi dauenerako, nahi dabienerako, eta San Agustienekin ere, hitz egingo dugu berriz ere, aukera emateko berriz ere emanaldi hau egiteko. Azkenean zan beste aukera polit bat ostegunean egitea aukera ematen zigulako ondoren egin behar genuen berbaldia bebai ikusleekin, biziko kontatzen bat nola sortu genuen, Euskaltegiko ikasleak etortzeko aukera
polita zen, orduen pena zentzu horretan gertutasun hori aukitzeko aukerarik ez izatearren. Baina, bueno, helduko da, hor dago seguramente San Agustinen lekutxoa egingo digute, así que gogotzu berriz ere igotzeko holtzara. Azkenengo kontu batzuk amaitzeko, gaur egun zenbat kide sari, gutxi gora bera? Ba, momentu honetan gara bederatzi, patriekin 10. Gutxi gora, bat espotitzi, bai. Esari gelditu zeo zer egin barik gitxi sinetelako, edo asko sinetelako, edo... Ke ba, ez, beti amodatu gara kopurura eta danok parte hartzera. Gehien bate, azken guztion parte hartzea da klabeaz. Así que, azkenengua, kristalbolaetara eta gutxi gora bera, esan eguzu, noiz kalkulatzen dozu, gutxienez argi izango dozutela, obra berriaren nondik norako, ez dut esango prestatuta, baina gutxienez, gaia... Nondik norakoak, espero dute urtarria bukaerarako nondik botatzea norabideren batera. Hau da nire, gero baltaldeak ez eta Gorka, flipau, egon zaiten latzai, ez? Suabeago. Eta eman oinaztiko gara prozesu berria, espero dugu urte bukaerarako fruituak ematea eta ia tablaratzen dugun balako beste maravilloso idaderen bat. Pendiente egongo gara zeren, esan duzun moduan, segure aski ez da izango hause galdutakoa, izango duzuten azkenengo aukera karrikan egiteko. Ez. Espero dugu, nahikoa izetie gaurko falta honekin eta horrengoetan ere aukera izatea berriz igotzeko holtzara. Gorka Madrazo, karrika antxerketaldeko kidea, mila esker, Lukas izan. Zueri eta... Suerterik onena edo hobeagoa gutxienez. Ezkerrik asko zueri, gonbidatzearren. Eta bezarka da estu bat etxean dauden kideei eta egongo garela beste laster batean San Agustinen, edo beste edozein plazatan. Seguro izango dara, mila esker, Raúl. Zueri, gero arte.